Kaixo, eguerdion txoriene, heldu da zuen egun gustokoena edo gustokoenetarikoa, ez? Bueno. Nik uste dut arrakastatxua dira gure betiko astazkenak. Eta, bueno, egunetan badakizue ekartze dugula, errezta klasikoak, betiko liburutakoak, eta gaurkoan arrautza egosiak egingo ditugu. Klasiko handi bat. Klasiko handi bat? Eta beteta zerekin? Egaluzeakin. Claro. Klasikoa data. Baina, maionesa gabe. Bueno, klasiko berritzaia. Bueno, arrautza. Eta limoia. Vale, hainengo. Vale, bai. Betiko, betikuak. Arrautza beteak, betikoak. Tartian bebai tomatia eukiko daue, piparrak erreko ditugu, eta, bueno, errezetiak badauka bere lana, gero asalduko eta purtsu bat, baina lehenengo nahi do jakin zuria zein jan. Nirea da, bada klasiko bat, eta gehiago jatetxetan ikusten zen, hau ez da etxean jenteak egiten zuen. Da, itxase oiar biribilki batzuk ingo ditugu, gamba batekin barruan sartuta, eta limoi saltza bat lehen oso klasikoa sana. Baina, bueno, erakutziko izuen limoi saltza nola egin, baina berdina itxesan txakolinarekin, ardo txuriarekin, bueno, aukera ezberdina zeden, eta biribilgiak berdian gamba daukaula. Orduan, bueno, klasikoa, bai, garai batekoa, baina... Dotorea, hori da. Oso ondo. Ba, lehenengo errezeta, holandoia. Piper gorrixak labeko erretilu baten olixo txorrota batekin jarriko ditugu eta ordu batez 180 gradutara erreko ditugu. Gero aluminio paperian bildu, izerdisa botatzeko azala kendu eta tiratan ebakiko ditugu. Bitxartean arrautzak egosi eta beste sartagin baten tipula eta piper berdea erregosiko ditugu. Gorritxuta dauzenian, tomatia bota, apuratko sinatu eta saltza birrenduko. Gopor baten piper gorrixak egaluzia, arrautza gorringoak keptxupakin nahaziko ditugu, arrautzak nahazketa horrekin bete eta erretilu baten buruz bera jarriko ditugu. Maionesa ingo, limoi zukua berakatza arrautza eta katza irabiatuz, arrautzen gainean botakau eta gainetik gorringo egosi bat birrenduko apaintzeko. Bai, galderak? Norbaitek ez? Nik! Esan. Ketchupa? Ketchupa ez, koiara kadatxo bat. Sabes, tomate saltza da ketchupa. Vale. Saltza arroza gantzeko olako... Bai, olako zeuze. Nasketa bat ingo du. Olako zeuze. Lehenengo arrautzak egosiko dituz, da, lehenengo bihar ditudanak. Bai. Berez, 6 arrautza. Eta, hau, nik errezta aurkitzu dutena gainera bitxia da, ze arrautza egosiak jarri biharrean, hori ez, nik jartzen ditu beti, egosi eta, holan, jartzen di buruz bera. Bete eta buruz bera, erdi bakoitza? Hori da. Orduan betegarri askorik ez duela mango, gutxia hau, ze bestetik betegarriak gorak ateratzen da. Ez baina, behian badauka oinarri bat olan, ezki gero ikusiko zu. Ze ikusi nitxun nian olako liburu baten ikusi nitxun, eta esan nahi ama, Nikolan ez ditxu sekula ikusi. Berez, eingo ditxugu. Arrautzak egosteko, ura irekiten hasten danetik, 10 minutu edo kontako dugu, hemen egongonaz, horremen, bakizu gaina daukagula denbora horan ematen dauen batek, beraz, hemen txibato bezala? Haukau. Bai, hemen truko bat jenteak asko esaten duena. Erreza zuritzeko gatza, asko bota. Baina asko beldur gabe. Eta orduan erreza zuritzen dira. Beldur gabe, gatza bota. Baina inungo beldurrik ez izan gatza botatzera. Oso ondo. Gatza botatzen badiozu erreza. Gero badago, ospinaren aldekoak, gero ez. Nien eiz, ospinak gehiago da azkenean, arrautzak egosten daudenean, zu fuertean badauzkazue, kraskatu egiten dira batzuk. Hor, behin irakiten hasten denean, hobe jeistea, eta ospinarekin zer lortzen dugu, azidoari esker, arrautza zuringoa erokutxia bateratzen da, ez? Hori da gehien bat, batzuk esatu dute, hori eginda gorringo erdirago geratzen dela. Nik hori arrautzak espadira freskoak, ez da geratuko erdirago. Erdian geratzeko gorringoa, arrautza freskoa izan bada. Zuek egosten dituzu arrautza batzuk. Eta gorringoa, behin egosita gero, iskina batean baldin badago, arrautza hori esan freskoa. Hori da, freskoa goteko, erdian egon behar da, eta hori da, lehen esaten. Aipatu, legunean, arrautzakin, bilduta dagoenean, gorringo, freskoa direnean, zuringoa oso bilduta dago, orduan gorringoa erdian geratzen da. Bestetara, ja oso urtua dago, diluituta dago zuringoa, eta gorringoa pixu gehiago kanez, bekaldean geratuko zen. Orduan, ez da erdian geratzen. Orduan, garrantzitsua, arrautza freskoak erabiltzea. Danerako, jateko, egosteko, hori. Eta arrautza bat, hor badago truko bat, naiz eta gure lankide Julenek gaizki jarri digun, ze hori egitea zaila da.
jakite, nola dakizu arrautza bat? Zuk arrautza dauzkazu, sukaldean, eta dauzkazu egoziak eta gordinak. Eta oskailuan gorde nastu dituzu, eta ez dakizu zein dan gordina eta zein... Betidanik esan dana da, bueltak emon, ez? Bai. Motel badauz, die freskoa diela, eta bestela, askar baldin badoiaz, egozisa. Ez, zuti jartzen bada, egozia. Bueno, baina holan bai funtzionatzen dago, Bai, nire esan, baina bueltak ematean, zuti jartzen bada, ematen baina zu bueltak, hor, berez, Julene jarri digu goiara batekin, ez da, bitxadera bat hartzen duzu, bitxadera bat, hartzen zara holan, ra, eta zuti jartzen bada, bueltaka hartzen danean, egozia dala. Bestela, jarraitzen bada holan txiri bueltaka, eta bestela holan bueltak eman eskera askar, hori da errexena. Bai, horrekin altzatzen bada, egoz nabaritzen da, Nik esango nuke pixuan ere bai. Trinkoagoa nahiz eta teorian pixu berdina izan behar duen, trinkoagoak iruditzen dira. Eta gero bestela, honena da, pixka karaskatu holan, eta, gordina bada, eta zuk egozian nahi bazenu, katillo batera apurtu, zukaldeko plastikoarekin estali, eta oskailuan gorde, eta erabilin den bailen. Bai, nahi esan. Esposo erabili bier, zukalde baten bat ibasau zolan lanien edo. Baina, zukalde bat emazau de lanian, profesionala zara, eta arrauztak ondo manatuak izate dituzu, Bai. Egoziak aldeaten, eta bestiak gu normalean, beti egiten dana da, egoziak gabekoak, freskoak, kartoian daude. Eta behin erabili dela egozia daudela ero, ontzi batean, taper bat, eta taparekin beti. Aukera. Oso ondo. Arrautzak egozten da bizoen bitartean, hemen jarri dut tipula pultxo bat, eta piper berdia jarri bez, azkenean bihu tomate saltzia etxekua. Osa duna, zerotik hasitxa. Maonesia, tomate saltza, piper herriak, dana. Gari bat egiten zan Egaluzia, ez dugu enbota hau, baina, baliteke. Baita ere, hori egin genuen. Txorien egin genuen. Nahi eran badukatzu eskura garrai. Jaten gure txean ja dagoeneko enbotat eta potoan sartutako egaluzia. Alesek esan dago gaur, berak, jandauela. Ni, duela pina eta zin nintzen. Bai. Eta datan urtean animauko dala. Egia da, horren besteko lanik ez dauka, eta diru aldetik etxean, barrildi mazarete asko jatekoak, egaluzea kontserban, merezi du, nik uste du merezi duela, eta gaina, ematen dizun, eta ona daudela, eta ematen dizun arropuntu hori zuk zure potoa iriki eta etxean indako, eta... Hau nik egin jotz. Eta norbait, bisitak etxera etortzen dienean, zu norbaiten etxera joten zaenean, ni norbaiten etxera joten nahi zenean gonbidatuta ero, beti zerbait eraman behar da. Bada zerbait ere, hartu eta etxean indako, bi poto lan konservanak, masusta marmeladero, eta, fenomeno datzeza, eta ardo botia bat oparitu beharrean, ardo botia etxean utzi, eta holako bi potokin juteza, eta... Zigor galdera bat. Bota. Tegunen eztabaida egon zan, lagunen artean. Zein zan. Horan, gonbidatzen zueleku batera, ez? Etxe batera, da zuk beti, zehose eramateko, guk beti gara, zehose eramateko, ez? Guk edaria, gazta bat, da zehose. Bidaian bat edo inbiar bat dozu, opari bat. Eta batzuk esaten dabe, bateko endoruztan lagun batek. Asturiasera joan ginen, eta, gazta bat erosi gauen. Da orduan, lagun batek justo bueltan domekan gombia usoskun bazkaltzera, eta erun sotzagun gazta bat, gazta txikitxo bat. Karo, igualan jateko edo, eta lagunak esan zaten, eskerrik asko, sartu zauen oskaiura, eta holaxe, opari boruen geratu zen. Da bestia geratu zen, mostuta da, kortauta bezala, da, pentsatzen, oparia da, ez, baina, imaginau, zoiazela etxe batera bazkaltzera. Zuk ardaua eramaten dozu, ona, eta esatu zu, eskerrik asko, eskerrik asko, gordetzen dau, da talatzotzu bat, gixo korrientia, eta hor ez da bai egon zan, ez, oparixa da, zuk ematotzazu, eta berak erabakiko dauzein. Beste batzu ziren, da, hori eta etxapa da. Aportazio bat iten duzun ezuk, baskari horri, ez, juten dana. Baskari horri edo pertsona horri erabiltzeko nahi dagoen nien. Ez que hor, ez da bai egon zan horregatik. Zuk zesango zeinon. Egia da, nire era etortzen dienen, ni jenteari esaten diot, dana inda dagoela, ez tala behar, erateko horik ez ezer, ero, bestela esaten diot. Erateko nahi baduzu, ekarri zuen kontu ero. Badago, baina nahi baduzu zerbait berez ero, ekarri. Bestela, bakarri bizuma indea zuen. €1, ero, lasai, onartzen ditut, perrota €1 orako bizumak danak onartzen ditut, eta nire etxean konbiatu, ez, nik esaten diet, gure etxean lasai ez da behar ezer, baina beti jenteak ekarriten du, eta ere esaten diet. Zer, hau irikiko du, ero nik etxean hau dauka, beste hau dauka. Orduan aukera ematen du,
ero postre moduen hau pentsatu, baina nahi izan eskero, joda, babitu, gazta ekarri duzuen ontan, zue probatu duzue, ez, dastatuko du, ero, bueno, bota ez da botako, ezer, argi dago, orduan. Bota ez da inoiz botaten. Hortik, arrautza egosietara, ero arrautza beteetara junda, esan dugu, hemen klasiko handiena dira hauek, baina, honekin, egaluzearekin eta maionezarekin betetakoak, gero baita egiten dituzte batu txakarekin, eta baina gaur egun badaude jenteak, holan berritzaileagoak, humusarekin betetzen dituzte batzuk, beste batzuk... Guakamoleak enik ikusi ditut. Bai, holako saltza pikanteak, atzo erabilizen duen beste saltza honekin ikutu holako korear bat eman da, minagoak, aragi xeatuarekin, lehatza sobratu zaigula bezperanero, mamurtu lehatz hori, mahonesa pixkatekin jarri eta arrautza horiek bete, aukera ezberdina badaude, eta azkenian, ez da egiten, badaude aukera hor, barazki jalentzako, ez veganuendako, baita ere, partu eta zia zerba batzuekin, eta horrelako bexamel vegano bat egiten badugu ero bexamel normal batik. Veganuentzako ja arrautza diela hor, puntu hortatik hasitxa. Hori, bai, veganoak ezin dute, baina barazki jalentzako, horreiti esan du, barazki jaleendako, klasiko handi baita, dien labean erretako arrautza horre bexamelarekin, oinarrian zia zerbak, edo espinakak, ohe bat espinakana, eta gero arrautzak buruz bera, hor bai dira, etzan da, eta tripa gorantza daukatela, bexamela bota, gero gazta, eta labean erreta, eta hori, hori klasiko handi bada, karei guztietako klasikoa, eta oso eratzen dana. Eta ontsa ditugu pipergorri herriak. Nik uste dut, hau mundu osoak bak isela itxen, baina, bi piper morroi, olio txorrota handi bat, gatza, ordu bat, 180 gradura, ontsa sartuko tena, eta gero, atabaten dienean, justo, momentu hortan berian, tapa oin bitxu zuen, nik aluminiozko paperakin itxe ditut, ze horrek nahi dau, izerdeixa bota, eta gero-gerongo da, bigun. Nila, ekarri dut. Beraz, erakutziko zuzera. Jatetxetan, azkarra egiteko eta zu gainean egiten gendu. Zua hartu labean, zu gainean bertan jarri, 3-4 buelta eman, azkenen piperrak erretzea da. Eta hor, inaldana baita, holako, zerbaitekin ez tali, plastikozko poltza horiek izozgailuan sartzekoetan, hor sartu, itxi, eta hor botatzen dute izerdia, eta gero, oso erresa dira zuritzeko, horiek piper horiek. Eta bestela, nik, temperatura pura gehiagokin gustatzen zaite egitea, labean 220 gradu denbora gutxi hau, azkenean golpe bat zuritzeko, eta gero zuestitu, hemen, zutan baratxuriarekin, eta zeni, baratxuriakin gustatzen zizkin. Eta hola geratzen die. Nik oindala ja, ordu pare batzuk egin ditzu dala, eta orduan aluminiozko papera jarri, eta gero likidoa geratzen dana, Nik lehen bat 80 neurtzen nuen, piperroien modukoan itzen, sartu ninjuten bapatean olako golpe termiko indartsu bat eman ziaten, gero sartu ninjuten izerritan da hola geratu ditzen. Sauna baten izan zan. Ikusten duzue, segitxuan ataratzen diela. Bidele, sauna aipatuta. Zui sauna gustatzen da izo? Zui sauna gustatan gat. Txoin, barkatu bakar esan, holan, hau, erakusteko zelako erresa batza. Ni gustatzen gat, eta gainera, hemen aipatu dute hainbat aldita, baina Finlandian inauen Erasmusa. Eta Finlandianan sauna da, ez dakit kirola aldan deitxu, baina... Herri guztietan asko daude. Herri guztietan, eta betu bizi ginen olako residentzia sistrin baten. Bai. Eta arek bazaukan sauna, mundu osua dauka sauna. Eta sauna batean ezin da aire egokitua muntatu, holan jarri. Baizera. Ez gainera guai egoten zan, hori berotu pila bat, eta gero urotzetan sartu. Hori zozu. Hala, oso ondo. Eta hori ona omen da osasunen dago. Ez dakit ona zan osasunan dako, baina... Nik egia da... Guretako guk asko disfrutatzen gara. Nik beroana ez dut ondo, hori temperatura... Zema temperatura, zer gradutan egoten dira, 80? Ez dakit zema gradu. 80, ez dakit zema da, baina... Ja 5 minutukin ni ja larritzen hasten naiz, eta... Arnaz hori ez, bero hartze hori... Bai? Baina, aspertu iten nahi, baina gainean, xeita zan? Sufriru itxe dozu. Ondoko ikuste osoan izerdi batzetan hon, izerdia bota, gaina puzka. Nik egisa esan, honek polikiraldo egitakuak eta horreitan ez daukatela... Oitxurarik. Oitxurarik. Oitxura kontua da,
Bebai gero, ni ikuste ostasun hontan, nahiko lotzati xanaz. Eta adibidez, hori saunan da, eta... Narrubixi ez da sartu behar hor, ez? Narrubixi ez da sartu behar hor, ez? Ez, baina hor bikini xan ikuste jendiak da, ez dakit. Ez da gustatzen. Bueno, ni ez sexy gustatzen, orokorrean bero handia egiten du. Hori ez, bestea ezetasuna turkiarra da. Bai, hori bai, horrek zabaltze dutzu. Da nola nahi, mende usainakin. Baina, ni arne dioki behatzen, esan. Potuetan sartu, plop, pixkat, beren neurrian, eta ero... Arrautzak su basuan. Su basuan. Horrela asmatu ziren, azkenean, arrautzak temperatura basuan, izan zen, Japonian bat zeuden urterremal batzuk, zeintzuk hartzen zituzten, hori, ustot, berro eta amarrado, iruro gehiero, eta hanko sinatzen zituzten arrautzak, eta hortik etortzen. Han ibilin nintzen ni, Juan San udan, eta bertan, tamago onsen, deitzen, tamago da arrautza, onsen da... Onsen, arrautzak onsen, Hori da. Gero esaten dago euskera Japonia erratu da. Baduka zerbait, Bauka, hori harremanen bat. Bueno, arrautzek pipien jabe, hemen tomatia gehitxu doia, piper berdia eta tipula ondo erregositza zauzelako, eta arrautzak, osten, oinontzen ez osten, oso ondo. Atarako ditugu. Bikain. Arrautza goziek, bakizun onun oten dien asko baita? Non? Oin jazti egoten, baina pintxoetan, lehen pintxo moduan ere, oikoa zan, arrautza beteak jartzea. Eta nik enekiena ere, ez dakit noizteik daramaten, baina oin duela gutxi enteratu naiz, Donostin pintxoak eskatzeko modu berria omen dagoela. Modu berria? Bai, pintxo bakoitzak zenbaki bat omen dauka, orduan zuk ematen dizute papeltxo bat ohar bat, eta zuk apuntatu behar diezu zerbitzariari, nahi ditut 3 laugarren pintxokoak, 2 bosta, beste 2 18. Apuar lio, ez? Ez daki, antza egin dutela gehiago, tabernariak kontrolatzeko gehiago ze jaten duten bakoitzak, eta niri, izen eizu esatea, hemen... Izenakin erreixa da, bai, tortilla patata, aurdaia espiko eta piper berdia. Bai, eta zuk, egia da, olako batzuetan, taberna batzuetan, jende asko juten dela, zerbitzariak gero ezin du kontrolatu agian zer zerbitzatu dionari, baina hori beti galdetu izan da, ze hartu duzue, bai, izan dira, 2 tortillanak, 3 urdaia espikoanak, gero beste 2 San Jacobo, eta 4 ez dakiz zer. Eta fidatu din behar da, esate dizutenaz. Baina zenbakixekin gehiago fidatzen zara? Ez zenbakiak apuntauta dauzka ia zerbitzariak. Zuk papel hori badaukazu, zuk ohar hori hor daukazu. Ohar moduan daukazu, hor zerbitzariak komandantzeko badauka. Hontxe ulertu dotzut. Osa da, zuri emototzuela papera eta boligrafo eta zuk idazten duzula. Zuk idazten duzu, zeintzu nahi duzun, ematen dizu, eta berak ja badaki behitu gugara hori eta apuntauta dauzka. Nik hemen Euskal Herrian beti, ez dakit, beti izan da eskatu hori, gero esaten diezu zer hartu duzun, ero askotan eskatu gabe, guretan batzuetan hartu egiten da, hartzea da. Orduan, ez dakit, da elkarte gastronomiko baten, bazkide batek hartuko baluke moduan, da erabili olioa erabili eta ez apuntatu, oli hartu duela, ero 4 ardo botila eran eta 3 apuntatu bakarrik. Bueno, hori, lagun batek katalanak esaten zian, honek Euskal Katalunian ez zuen funtzionatuko. Zeran jendeak, erabiliko zituen, 4 olioana bat etxera eramango zuen gainea, eta gero apuntatuko zuen, 2 erabili dituztela. Eta berak horrela esaten zian, Bai, fama benetazkoa da. Bai, baina esan da, azkenean, zu bazkide zara horkoa, horren, zure etxekateari zara. Claro. Eta ez dakit, egia da, jentea pixka kejatzen nahi dirala, betiko bertakoa, zau gehiago dago behira, agian turismoari, atzerritarrei, kanpoti datozenei, eta, tabernariei beraien lana erreste aldera, baina ez dakit, hain pertsonala da, ez dakit, ez zait, zen egizu zatea, ni beti izan da, eta 3 pintxo, tortillanak, edo, peipan pinpun, eta etxeku, ez dakit, Bai, ez dakit. Beti indan boxala, ez? Bai, baina, antza, ez dakit, torri da geratzeko, guk zorionezan Durangaldean olakorik oraindik ez daukagu, eta jarritzen du, eskatzen beti bezala. Niri hola gustatzen gat. Bai.
Baina, egisa da, jende asko dauenean eta nik egisa da, holan, onzan garaia, asko joten nintzela turismoan aldera, eta holan, pintxotan, bakizu lanien, baina, oindala ez bat urte, 3 urte edo itxin hauela, eta geroz eta jende gehiago dago, Eta ointxe, lehen egoten nintzen, ambiente horreitara joaten azointxe, Bilboko Aldezarrera, plaza berrira. Zapatu baten da, zate dut. Ez que ez dut hemen egotean, nahi? Dago jendez gainezka, eta nahi xaut hori, nire hausoko tabernara joan, han ez dauko zenbakirik kantau biher, tortilla bat, eta berretxiko naski bat. Ni badu zen zalea nahi zen? Barra hauek horren beste pintxokin. Gehiek iruditzen zait. Ekuste ditut eta barra bat handik hasi. Araño, 6 dozena pintxo ezberdin. Gero, beroak arbelean idatzita. Horrek saltzen dago baina. Baina, niri... Ni oso tortilla zalea naiz, hortan. Ketchupa, egaluzia eta piperra. Ontxe, zabalduko itxugu arrautzak. Eta gorringoa bai, txikituko dugu. Gorringo bat utziko dugu, bat edo bi, gero gainetik eitxeko. Eta, betxu, nik lan itxen hauen taberna batekin, ikusten dutzen, igual, beratzeetan izten zauen, plaza zauen, nahiko isila edo, 8 ziren, eta pintxoak ataraten, eta nik esaten zen, baina, segatxik ataratu duzu, utzi, 7 edo, jendiak, baina, jango dauena, eta zarostan, betxu, niretako, guretako, hobe da, jendia etorri, eta gainezka ikusi, gero, erdixa bota bihar badugu be, ze bestela, bezero batek ikusten badau, betxu hau, aldamenekua, beteta dau, eta hone dauzka bakarrik 4 edo 5, horren asko joango. Kontrakoen seinale, geixa usaldu dila, da hona egongo dela, baina bai, eta hori konprobauta zaukien, geixa bitzen zabien, eta gero botateko. Bueno, botateko, oparitzeko, ez dakite emango zabien norbaitxei, baina... Guk hori tengendun, guk gazte ginean, juten ginen taberna batera, gabeko 10 naita, zebagenek igun, hortik aurrera, pintxoak ezien azaldu, doainik ematen tragoarekin, pintxo pote aspaldi azanbatu zan, Durangon, aspaldi. Tragoa eskatzen mazen duen, pintxoak doainik zeudela, eta hau juten ginen, derrigortuta, guk ez genuen nahi izaten, pintxo horiek bota, ez izaten, norbaitek jateko, eta gu jan behar izaten genituen, sakrifikatzen ginen, eguerrian indako pintxo horiek, edo atzaldean zeharri indako pintxo horiek jaten. Ze pertsona honak, Bueno, baina ezinen gaizu, diritxo batzuk aurrezten genituen, gu orduan pobra ginen. Ni oso berandu hasi nintzen kobratzen dirua, lan itearren, Zu goiz hasi zinen baina. Lanean bai, baina kobratzen berandu. Bai? Bai, oso berandu. Praktikak, gu holan ebili ginen, jatetxe, estaxak egiten, esaten zen moduan, ikasten. Eta, hartzen pixkate esperientzia, mundu hontan. Bera, solako trukuak, zara akizu. Zein truk? Bueno, pintxoa jateakoak, bai. Baina esan dago, ni oso tortilla zalea naiz, eta banaiz, galdetzekoa nun dauden patata tortilla onak, eta taberna horietara jutekoa banaiz, eta esaten dizu, beste eta ziur dena gustatuko litzaizkia dakela, han ikuste dituanean 20 pintxo ginen barra bat denak onak egongo zirela, baina, bueno, gehiegi ikustea esanak eratzen zer dagoen, eta gaina jartzen naiz pentsatzen, zenbat zukaldari dauzkateo, zelan dago hor barruan, ez? Nik eixen bat pentsatzen dut hori kartakin bebai pasatzen, galdeku batera noia eta kartak dauzka 6 horri. Hori ez da, gaur egun lekutxu, txinatarrak, jatetxe txinatarrak eta beste batek. Ze bestela ez dugu zentzurik. Aintzinako jatetxeak honek eta zoi ez da, haukie, aragisa da, pila bat aragi, pila bat saltza, pila bat gauza, eta ez dut, eta pintxoekin berdina pasatzen jat. Hobeto, 3 itxia oso ondo, ez? 20 itxia baino eta, bueno, normaltxo. Bueno, hementxe... Zer du da, ja? Bueno, igual gitu hau zuritu agian da, eta ero zuritu eta euskonean, maionez aitea eta falta zego gaita, ez? Maionez aitea, hau birrintzia, hau bukatzia, falta algo. Ointxe gatoz. Arrautza gorringoak atara inditzugu, hemen nahasi, eta tomate saltza bai birrindu. Tomate saltza, apurtxo bat, holaxe, bueno, koera katxo, 3 edo 4. Hemen txe, barruan. Vale. Iepi, eta hau,
betegarri bezala erabiliko. Oso ondo. Orduan, nik esaten otzuna. Zek esaten da. Bale, orduan, jarri. Muntak eta gero ingo maionesi, Bai. Holan barrutik jarteko. Izango zan. Honen betegarri xan, koiaraka da, holan, oinarri bezala. Hau da, liburuak esaten zauena, Eta holan, ataratzen ziren bezala. Eta honegia, bai, bete, Eta gero gainean jarri. Hori da, buelta emon, eta gero maonesiakin estali. Hola esan. Bai, Baditu, hau betiko beti errezetak- betikoak ez die. Arrautza betikoak oin jentia ja, deskolokatu ditugu, Bueno, besan, Nikolasan empanadiak, liburu horretako idazlian, arrautze goziak, holako ziren. Arrautz betiak, Vale. hola ziren. Eta gero, pelian, otzian ero jartzen du, ero maionesa dauka, baina... Otzian. Otzian. Pelian. Vale. Horko temperatura. Bueno, beste gauzatik ez du. Beto, hemen, Hori da. elikadura osasuntxuan inguruan askotan hitz egiten dugu, ero zer, nola komenidan jatea eta hori. Eta legunean, irakurrinen artikulu bat oso interesgarria, non batez ere, buruko gaitzen inguruan eta frogak egiten aizien, da justo hemen, Nafarroako Unibertsitatean indituzte batzuk, Bai. non jentea bat izan dute, indizkete froga bat, 4 urte, egon dira, bueno, normal, 10.000 pertsona hartu dituzte, eta indiete elkarrizketa gero, eta hortik elikadura mediterraneoa jarraitzen zutenek, 4 urteren ondoren, elikadura mediterraneoa jarraituz, ikusi dute depresiorako askoz jarrea txikiagoa zeukatela, ultraprozesatuak eta beste elikadura lan esan dezagun ez horren osasuntxua indutenekin konparatu da. Horrek eragiten dago bai, ez bakarrik osasun fizikora, baizik eta Baizik mentalera. eta mentalean ere. Eta gehiago esango izut, ari dira frogak egiten orain, hor badago Kanadian emakume bat, kanadiarra mediku bat, dala eminentzi bat, olako buruko gaitzetan eta hau egiten ari da frogak, ja jendea honekin depresioakin eta gaitza horrekin tratatua ari dan jendearekin hartuz, eta beraien elikadura aldatuz, hau da, mediterranear elikadura sartuz, eta batez ere intxaur eta oliba olioa desente sartuz, koipe osasuntxuak sartuz, eta hobera indutela, baina nabarmen elikadurarekin. Orduan, ze garrantzi daukan elikadurak ez bakarrik gure fisikoan ero esan dezagon gizena bargala ero egotean, baizik eta bururako ere ze garrantzitsua den, eta hortik tiraka, eta batez ere hori, esan du, gantz osasuntxuak, ze hor, sasoi bat danak, gantzan kontra juntziela, eta bai, agian odola, ze bihotzerako eta txarrak ziela eta hori, arteriak eta ostruitzen zituztelako, baina hori konpondu du, baina burua izorratu du. Orduan, jente pilo bat dagoela buruko gaitzekin eta elikadurakin, onurak lortzen nahi direla. Horrek gantzan eta moda egon zan, moda egon zan bai arrautzak txarra ziela, eta bitzu arrautzak sako goxua dien eta zenbat janbidien, esaten dago, segunian 2-3 Astian bost arrautza janaldila gutxinez. Esate dute. Eta hemen gure arrautza beteak. Iapi. Bitaldi. Hale ba. Nik, betegarri harrapatu nahi diot. Betegarri faltan ez dago, Ni hortan niko Albertistiz, oso arrautza zalean ez. Eta arrautzak edonolan ere gustatzen zaizki. Oso onak. Zukon txizeakotzon, arrautza kontua be? Ez. Oiarra, baina holan kiribiluguta, da arrautzak saltzarako dire. Itxasoiar eta gamba biribilkiak limoi saltzarekin.
Zan bezala, hau garai batean zan, oso lehantea izaten zan, eta normalian, nik kasu honetan belute bat ingo dut, baina hau izaten zan gehiago esne gainak inda loditutako olako saltza bat, oso frantzesa, eta, goxo geratzen dana, erresa dana egiten, eta horrela prestatuko duguna. Oiarrei bere lauxerrak atera, taula gainean ireki, gatzez ondu, eta gambak erdian sartu ondoren, biribildu, eta ero labeko erretillo batean jarri. Olioa gainetik bota, limoi baten birrindura ere, eta 180 gradutan 6 minutuz labera sartuko du. Bitartean, gurina eta olio pixka bat urtzen jarriko ditugu, irina gehitu, eta ero 3 limoiren sukua botako dugu. Saldarekin nahi dugun lodiera eman, eta labekoa eginda dagoenean, atera ingo du, bere sukuak saltzari gehituko dizkiogu, eta saltza hau gero bi gorringoren gainera atera, ondo nahasi, eta biribilkiekin batera zerbitzatu. Orduan bai lodituko dugu, garai batean loditzen moduan, gorringoak erabiliz, esne gaina, ero gorringoak erabiliz, eta hor garrantzitsua da, hauek gero lapiko batean jarriko ditugu, eta saltza beroa beraiei botako dugu, nazten ditugun bitartean. Ez beraiek saltzara, bestela moztu egingo zidan. Nik neuk iriko goitut hemen oiarrak, baina bestela zuen arrandegian eskatu, eta xerrak lan ateratzeko. Finak. Eta, bakoitz, lau xerrak. Egia esan, hemengo aldekoak, goikoak izaten dira finenak. Eta, zipetxo, hemen, zeira, ipatu du ninoiz. Begiak oso honek erreboioak eta arrei hauek itxaso jarrak eta hauek jaiotzen dira arrain normalak izango hasi moduan. Aipatu dugu ez behin, 15 aldiz. Bai, baina erakutzi holan begia zei txusia dien da, hau hola niri etia duzu esan, nitaz ez duzu horrelan esan. Hau da aurreneko aldia txorinean atorela. Nola jartzen zen. Hori esan da, hori, gero etzaten diela eta itxusi gatzen diela. Itxusi. Igual arrainen artean. Arpegia behintzat itxusia daukat. Guretzako, gorputza, beraien erreinuan, seguru, hau baina politxeretakoa zan. Bitu. Imaginau, gainanik ikusi ditu danean oiarrak eta arrainde gixetan, batzuk egoten dior, handixak, eta beste batzuk raziokoak, horrek ez da useraik atarateko. Ez, irinetik pasa eta frejituta. Hori da, hau da, errez da hau nahi badozu egin, bai eskatu biozuela oiar bat, majua, xerrak ataratzeko modukoa. Bai, gambak bezala, hau edia gamba txikitako, eta bi jarri beharko dizkidot, zepatekin agian ez da nabarituko bestela, zer daukan, horiek ikuste dituzu. Eta guk hau gero txotxakin heltzen genio, baina esan du, bikin gero txotxakin ezingo dut, hau sartaian egin alzan, ero labean. Orduan, labean sartu bitxu. Oso, no. Perfecto. Perfectoa da. Lehen ez hau zuez, hau itxen zala txakolia pultxo batekin, saltzia... aukera, txakoli erara. Txakoli erara. Bai. Sagardo erara, bai? Baita ere, sagardo erara, baita ere. Bai, inungo du da, hau, erke. Bitxu, ni horrei buruz natorren berbaitzen, ze gaur, azteazken tradizionala izan da, Sagardotik eta eso, sagardoa kontuak? Sagardotegiak, sagardoa, bakitzu ointxe sasoia badala, sagardotegitakoa, sagardotegira urbildu nahi baduen igual erreserba indiko zue, ja berandu zauze. Zoin dela 2 hilabete espazinuteni, ointxe, bintzat, asteburuan joateko... Larun bateak, bintzatez, igande huerdiren baten agian, suerte pixkatekin... Astean zehar bertan, herriko jendia egoten danean, eta holako bastak, ostegun atzalde baten, egosten baten... Orduan arazoik ez. Orduan arazo barik, eta egisa da, 2024ko usta, jetxi indala pila bat, baina eske, beti entzuten da, jetxi da, eguneko 60 urri haua izan da. Osea, eguneko 60 bada jetxiera nahiko larrixa, baina egisa da gero saporian, kalitatean, usta, goxua, zapore intentxokua, eta egisa da, ona atara dela, beraz, merezi dela. Eta gainera, aurten, Euskal Sagardoan ekoizle bezala, 56. Eta ekoizle desberdin, eta bertan, antzematen da, badakigu, baina bertan antzematen da zein dan erregia, ze Araban ekoizle bat, Bizkaian 3, Gipuzkoan 52. Eta Nafarroan da iparraldean ez da bat ere ez da... Euskal Sagardoana bentsat ez. Bale. Izendapenean barruan dauzenak. Gero Sagardo eitzen, zigur pila bat dauzela, eta goxo-goxoak. Bai.
Eta, holaxe, sagardoekin, bestela, saltzan ez badugu erabiltzen, erateko be, ondo. Eta, ontsen atorkizu, berri batekin, edo, zuzentzeko, edo, euskaraz, hitz egiten dugunean, itxe ditugun akatsekin. Nik pila bat itxe ditut. Bai? Garrantzitsuena hitz egitea da. Egisa da, konturatzen bagara akatsena, ondo dau, esatia da zuzentzia, gutxinaka. Nik hemen zerrenda handi badaukat, eta hemendik nik ezagutzot jendeak itxen dauena, ezagutzot jendia hemen, entzudotzatena esaldi pare bat, zerrenda honetakoak, eta nik batzuk enakisenak txarto zauzen. Alegia? Hori gaztelaniatik pila bat akatz dauz, euskaratu itxe ditugunak eta. Euskaratu iten ditugula gaztelaniako esaerak, ez? Adibidez gogoa. Bai? Gogoa da individuala, hemen txe euskara izan. Hau da, gogoak, zuk ez tozu pluralian esaten, gazteleraz, bai? Baina zuk esatozu, gogoa daukat. Pero ez dite ematen gogoa. Hori da. Gogoa dut, zagadotegira joateko. Gogoa dut, hau probatzeko baina. Jendeak ez da, gogoak ditut, Parixera joateko. Gogoak ditut, eta hori? Ni gogoa uste dut esango nukela esaten dudalanik. Gero, hau, batez be, gazterian oso ohikoa da, eskerrik asko esan biharrean, eskerrik. Hori, bate dit ernegu bat hori, bai. Zeia gaina ez dala WhatsAppean idatzita eta holan, ez, ja esan. Eskerrik. Eskerrik zer? Eskerrik zer. Eskerrik bat bakarrik? Asko izango dira, ez? Mesedez? Zakit? Gero da, ospatu aditzan erabilera. Ospatu bakarri da, ospakizunentzako. Zorionak ospatu, eta... Hori da, seguk askotan esatu, bihar, bilera hau ospatuko da, bilerak ez di ospatzen. Bilerak iten die. Ospatu iten dira urtebetetzeak, gabonak eta olakuak. Partida bat ospatuko da, bihar ez, hori gaizke dozata. Hori da, horrek ez di ospatzen. Gero, hau nik eitzen dut, aitortu behar daukat, bikote esan, eta bikote azkenean da, bi pertsonan multzo bat. Baina zuk, zure bikotiai erreferentzia eitzen badadozu, da bikotekidea. Hau da, nire bikotekide Denisek, iten dau, ez dakiz ez, hori, ez da nire bikotea, baizik, eta nire bikotekidea. Eta gero hemen txe, noski baiet, noski ezetz. Hori ez da zaten, bai noski, edo? Ez noski. Azkenengo bat, eta honekin bukatzen dut, holan ja, irreflexio batzuk eitzeko. Nik hau igual noizpaitz egin jot, eta erderakaga da, bero edo hotz asko aukitzia. Handia? Bero pila badaukat, bero asko daukat, hotz asko daukat, ez da, bero handia, zuk ezauzuna, bero handia edo hotz handia, formak erabili bidea. Gero pila bat akatxe dauz, nik bakarrik batzuk ez haitxut, edo gehien hola atentzioa gehien deitu ostienak, baina bai, eta nik olakoak jendeak itxen dagoenean, edo niri gustatzen gan niri bezu zentzia. Bitxu, hau lan ez da izaten zeulan, ikaste duzu, nik hemen txorienen hasi nintzenean beti, sukaldatu. Eta horrezkero, kosinatu, eta norbaitxek sukaldatu esaten daben bakoitzen, gainera, esan itxeotzat, bitxu, kosinatu esaten da sukaldatu, ez dago existitzen. Txorienen kosinatu iten dut, bitxu, nik euskeraz da buskat, errezetak idaztekoan hori... Zuzentzaia, euskeraz daukat, eta kosinatu jartzen dudanean, gaizki dagoela jartzen dira. Bai? Bai, haulako gauza buskat. Ez dago aktualizatua. Bai. Bueno, hau... Orain, 180 gradu eta 8 minutu sartuko izkiot, eta bien bitartean limoi saltza egiten jungo, naiz? Oso no. Horretarako, arrai salda badaukat, lehengo beste oiarra irekita neukanan ezurrekin egin dudala, eta hemen jarriko dut. Gurina, 25 gramo, txorrotada bat, oliba olio, eta ingo du, holako belute bat, azkenean. Eta horri limoi sukua bota gotzazu bai? Hiru limoiren sukua botako diot. Limoi potente gongo da. Limoia birrindura bai jarri hotzagu arrainai, beraz? Bai, horregatik ditu du limoierara, bai, limoi saltzarekin. Bestela lareina saltzarekin, bai. Eta hori bai, hau eza menier bat. Menier bat da azkenean gurina eta limoia. Besterik ez dauka eta horre saltza oso frantzesa. Kaparrak ez ditxo aukitzen? Ez, menierrak? Ez. Nik neuk sekule ez dizkio bota eta ez dut ikusi inoiz kaparrak. Igual beste saltza bada. Saltza klasiko bat itxen dala gurinakin eta kaparrakin.
eta baina menierra, eta normalian izaten da, honekin mingaina arraiakin, Bai. eta hori da klasikoena, mingaina arraia menierrerara, txorien egin duen, behin, eta nik beti, da hori, limoizukoa eta gurina, eta ero, bueno, gurinarekin egiten dena da hori loditu. Nik, kasu hontan, irina erabiliko du, belute bat da. Edo bestela arrotzak. Arrotzak, gaurka da, arrotzak gorrinkoak, gehi. Ez, gadetuko da saltza krematxua. Bai, oso. Hemen, hori bai, ez da egit. Tamainuz igual. Bai, txiki hartu dut, beste nuen aurkitzen. Eta hau da, aukeran txikiegia, Bueno. Baina, bueno, hemen txe, hiru limoiren zukua. Banan, bat daukotzunean hori botabiko zehor. Bai, baina. Zukua bez ez gatu gehiago abiruko. Gara, pixkanaka, lasai. Neurriak, hori, gutxi gora era, litro erdi barko duenez, hemen 50 gramo ero, saltza, bueno, lodia, ez du nahi, baina segero kontutan izan, arrautza gorringoekin ere gorpuz pixkat hartuko duela. Eta orain, limoia, horrela nahi nuen, garrantzitsua da, beharak eskatzen dizuen ala, jutea limoia botatzen. Karria zu, jango nazuritzen. No, ez dago tezatzen. Eta nizaren godu bitartean, hori lasai, hori ez da, holan, nola, irin zapore gordinak enduko diogu, eta... Hauketzen bat zinun gaur egungo sukalde honeko lan modernuak, haukiko zinun robota, holan internetakin, hauzakize konexioak, da holakoak. Eta zer, horrezertako balioko lidake? Bueno. Bai, konektatuta egoteko, eta zer bai gehiago horako? Egia da, niretako sukaldia badala, zehose, ez dakit, meditazio bezala, edo pantaietatik urruntzeko, ez dakit, ratutxo bat, denboratxo bat. Baina gaur egungo sukaldiak, zelakoa dien gaur egungo sukaldiak. Ez erabiltzeko gainera, gaina hori da, ni gustatzen zaira jende pilo batek handauka kriston sukaldia, bere uartearekin hau bezala erdian, ez dakit nolako indukzioa, ez dakit zer, eta gero gehioen funtzionatzen duena etxe hortan, da mikrobilabea, eta egiten dutena, kanpotik egarritako janearia berotu. Olakotan pasatzen da, baina egia da, sukaldiak, desberdina diela, oindala urte batzuetakoak bezala, ez? Behin baino gehiotan, aipatu dugu, Amerikarrak irabazki deozku jokua, zebintze sukalde Amerikarrak oso ohikoa die, hau da, sukaldia eta egon gela, dana batera. Lehen pareta zauen tokixan ontxe uartetxo badau, pareta nolan funtzioak iten, banatzen, eta bertan eserlekua bertan uartea, eserlekuak, sartaginak gordetzeko armaixua, holan dana batien, eta bai egoten dela, oso ohikoak izaten dira olako sukaldiak gaur egun. Lehen egon zen, bai, denboraldi bat, oindala, urte batzuk, dana txurixa zana. Nire etxekoa txurixa da, eta da zoragarria. Bai, nik ez dut zer esaten, oindala urte batzutakoa, olaxe zan, dana txurixa. Zekina bauak, izango da orduan nengoa. Ez, baina ontxek joera dau gehiago, material naturaletara, harria, egurra eta olakotara. Gehau bueltatzera, naturarekiko lan edo kolore intentsutara, bai, nik ontsa ikusten ditzu sukalde batzuk berdeak, lan egurrezko berdeak, eta... Baina politxak, bitxugu. Txorien urdina da, eta polipolitxa. Txuria da. Bueno, kombinazioa, egurra, harria, urdina, txorieneko sukalde modernua, eta lehen aipatu duguna, olako elektronistikoak eta holan, ukitzia internetera lotuta, eta holako, gero, konexioa faltagatzeunia ja, ez egit horrek balixoka dauen, baina badi gauza modernuak. Azkenen zer di, oskailuak eta badaude, non, ez, oskailuak jartzen dizun, zer faltadan oskailuan, ero zerrez. Bai, asko, horakoak, gero batzuk egoten dube bai, robotak, adibidez. Bai. Lehen zuk robotian, robotea bai, Michelin izarreko jatetxietan eta egoten da asko. Gauzak birritzeko, eta baina, zuk sartu eta birrintzen dozu, edo, esagutze itxuzu holan botoiak, baina gaur egun, gotzo bidazteko da, espagetiak boloñesa erara, eta, berak itxeotzu errezetia.
Olako gauzatan nik uste interneta Beste gauza, ein lagundu inbar zaio, bakarrik dena, ez dut esan jendeari arkitu bar zaiola, olako katxarro bat, dena bera bakarrik ez duzula egiten. Ez da holan espageti paketia sartu plastikoekin da hori da, eta sartu haraki xeatu, ardoa, tomatea, eta gero... Adi egon bida. Ez, eta berak eskatzen dizkizu, ze pausu eman barituzun, zelan da hori. Baina, bueno, egia da gauza batzuetako erresten dutela, eta zu besan, kobera estaldura gabe geratzen zenean, akabo. Nel kuadria baten azkena izan da, erosi du honek lurra garbitzen dizuten horietako bat, etxe guztietakoa. Nik baukat, bat. Bai, baina kontua da, bere, telefonoan informea iristen zaiola, ja pasada etxetik, eta pira, mapa bat, bere etxeko mapa bat daukat telefonoan, agertzen zaio nondik ibili dan da, ostia, azpian hor gerra izan du, hor, eta biltzan honek bolak hautzanak ero sekuestratu indute, ero beraiek murgaz, hor, denbora pasadu azpian, eta gero hemen behira nola jundan da. Dani, peio, ze ostra, bai, eta bera Andrea, egunero horrekin Zu ibiltzen zara estraban eta hor zure ibilbideak iten. Gehioia gorretan. Hor estraban zure ibilbideak jarten da, etxeko garbike horrek, garbigailu bai? Bai. Estraba partikularra dauka, salara joen naz, gero gelara, gero komunea. Bai. Bueno, esan dakoa, hemen falta zaidana hoin da, han, arek sukua botako izkigu. Han dauden sukuak, bertara etorriko dira. Orduan gero, behin, atartzen duan alabetik, sukuak atarako izkiot, ona botako ditut, ondo nasi, eta gero, arrautzako ringoari, hau gehituko diot, nazten dudan bitartean. Saltza beti ona, eta nazten hau bitartean. Eta ero izango da, platerean jarri gure biribilkiak, eta saltza honekin busti eta zerbitzatu. Itxoin inbardu, 3 minutu falta zaizkio. Ointxatuz. Bueno, esan dagoa, tara dut, gure arraia alabetik, gehitu diot saltzari, hemen sukuak zeudenak, gero hori arrautza gorrin hori nahaztu dut, eta gero berriro gainean bota diot. Eta ez da mozten arrautza ukitza, ez? Ez, nahazte mauz hor poliki-polikotan hasieratik, ez. Botako banuke arrautza biak saltzara bai. Ez baduzu askarra hor mugitzen da, eta koloreagatik, ikusten da, zeren saltza dan. Eta zapore bat bai, esaten dizuet. Pilpilla, ez? Ez. Limoi zapore bizia daukala gure gaurko saltzak. Itxura goxua dauka. Eta hemen daukazue gure itxaso jarra ganbekin limoi saltzan. Eso. Teli. Itxasu bakazu? Eman. Jale ba. Zerren, ertitxik aber. Putxe badanetatik probatzeko. Bai, arrapatu eta busti saltzan ondo, Utzabarik. Limoi saltzan dela nabaritzen da, ez? Limoia bai igertzen dela, Bauka indarra. Limoi saltzan da. Hau da, arrai bat ekartzen dizuetenean. Legunean julen eman zioten izokina bezalakoa. Ez oso holan. Saltza gu jarrita. Ez zeno harituko. Aurrera. Oso ona, benetan. Gozua, hemen, gure gaurko bigarren errezeta, eta azkena. Eta bihar, atzo esaten dizuena, atzoko espezia guztiak erabilingo ditut, baina oiaskoarekin. Eraz, osteguna potentea. Niraldetik, xoa.